oporreta jute geha, eta bueltatze gehanen, haundi baitea eta kolore gehiago kentzen zaio. Misterioa da. Ni akat Goldfish arrunta. Burbuja izena du nire maskota. Badauka txakur bat, Sirius izenekoa, urte terri dauka, arra eta labradore bat da. Untxia. Eta nola izena du? Wiki. Bi British Shorthair katzu txikiak oso gazteak dira. Nilo eta Nova, arra eta emea. Inurriak, inurritegi txiki batetan. Hau da, Goldfish arrunta baino denborakin haunditzen junda, da koloreak entzen. Inurritegi txiki bat da, eta badauka xafla bat gorria, bereek ez dute ikusten kolore gorria. Orduan, xafla hori bereientzako da iluntasuna. Gaztetxoak dira, beraz noizbehinka ikusten ditugu, bere haienak egiten dituztela etxean. Mimo hutsa da, eta hori da berezia egiten duena. Mimoak eskatu egiten ditu, telebista ikusten zaudela, liburu bat irakurtzen ari zarela, zure eskua bere buru gainean jar dezasun mimoak jasotzeko. Maitat gehiago gustatzen zaio Nil hori, baina Nobari ez zaio gehiegi gustatzen haupetan eta harrapatzea. Baina, beraiek ere nortasuna dutelako da hori ere. Paseatite jau kaletikan, arnesa jartzei eta kaleatatzen geha. Urduri jartzeia, paseatzeakon. Baina zeintzu jartzea urduri? Txakurrak, bere gana juteia. Ez, nik txakurra nahi nun, baina nire gurasok ez diatuzten, arraina, pomerania, oso politak diala eta oso txikik. Txikia baina txakurra nahiagoet. Beste animali bat ez dana txakurra eta ez dana untxia? Zaldia. Zaldia auki nahi zu? Ez, txakurra nahiagoet. Gure etxean beti izan ditugu animaliak, bai txakurrak, bai katuak, izan ditugu txoriak, dordokak, beti gustatu izan zaigu, maitatzea, zaintzea, beti errespetuarekin. Familia bestelakoak dira. Txikitatikan beti eduki izan ditugu Alemaniar artzai txakurrak. Eta zoragarriak ziren, egia esan beti gustatu izan zaizkit eta bereziki emeak eduki ditugu. Ume txikiak ditugu oraindikan, azkenean asko ateratzen gera eta ez digut denetarako denborarik ematen. Etxean eduki dugu beste maskota batzuk. Ez asko, Zain eta nik, zaizkustatzen animaliak kaioletan edukitza edo bere lekua eroso baten darnez egotea. Untxiak, terraza batetan sartuta, eta ere bai eukiko nuen gusano ezera. Txakur bat bere garaian izan genuen, oraindikan gurekin daukagu, baina, amona pixkat eginda, eta gaur egun daukagun bizitza erritmoarekin ezin degula txakur bat izan. Da, errespetuz mantentzeko animali bat iruditzen zitzaidan, eta arrazoi horregatik aukeratu nituen inurriak. Orain dela urte terdi, aukera ikusi nuen maskota bat edukitzeko etxean, eta ze onurak zekarren ere seme alabentzat, eta esan nuen, benga, tira, guazen txakur baten bila. Nik aukeratu nuen, egia esan bai, nik aukeratu nuen. Bueno, ez nire izpak. Arraza hau aukeratu genuen, oso lasaiak direlako, gustatzen zaigulako bere konpainia eta erresagoa delako mantenitzea. Ikusi nuen iragarki bat Instagramen, inurtegi bat erosten zenuenean, inurriak oparitu zituzten. Eta esan nuen, nik betian ikusten zaizkit inurriak, eta eukin nahi dut inurritegi bat. Azkenean oso lagunkoiak direlako baita ere, eta erresagoa delako azkenean harremanak izatea ume txikiekin, eta txakurrekin, eta familiako kide guztiekin. Guk moka, labradore bat, amona da, ja. Hortxe egin zan, nola izango den hauen harremana, eta azkenean oso politxa izan da. Pozik dagoenean, badakizu, isatxa alde batetik bestera juten dela, eta bikatuek bere isatxarekin beti jolasten dea, eta ikusten duzu txakurraren aurpegia, beti esaten, noiz kenduko dizkiazu hauek. Inurri erreginari gustatzen zaio leku estuetuen igotea.
ez daude harrak, bakarrik dira emeak. Kolonia bakoitzean bakarrik ipintzen du arraultza, inurri erregina, bakarrik. Etetzen dena pintzen du inurri erregin batzuk eta inurri arra batzuk. Parekatzen dira eta inurri erregin bakoitzak badauka barruan espermateka bat, espermatekatik ataratzen dute bere arraultzak. Nekan beste arrain bat, arrainan gerua. Eta orduan, nola pezera berdinen genezkan, janaria botatzeakon, burbujitak, kentzazion bere janaria. Orduan, nola janaria gabe gehatzezan, hilintzen. Kak asko ditugula. Zein egan ditu kakak naia? Nire izbak. Eta zuk, garbitu alizuzuz izbak. Lagundu. Ez ez jolasten, ezin dez. Osa, adibidez, jolastu korrika adibidez parke baten, edo ikutu, edo hoi ezin dez. Eta gezku zaintzute? Asko duten baina bakasik. Txarrena, etxean galtzerdiak desagertu egiten direla. Beti galtzerdien bila ibiltzen da, nerea, semena, senarrenak, puskatu egiten ditu. Etorri berriak dira gure etxea, beraz, ari dira pixkat moldatzen, gure umeekin, gure txakurrarekin. Bi alaba ditut orduan, bereiek apurtzea eta inurri guztiak hortik kanpo itetzea. Toaiak ere bai puskatu egiten ditu, maiko janaria ez bagera oso argi biltzen ere harrapat egiten du. Nire txakurrak ez ditu opariak ekartzen, bere opariak etxeko galtzerdiak dira. Nik gomendatu egiten dut, baldin eta maskota zurekin arduratsu edukiko duzu. Era zaintzen baldin maizu, elikatu, albaiteriaren gana ereman, behar denean. Bai, ze ez da kargu asko. Bere pezeran bakarrik egongoa, orduan ez du gainen euki behar. Ez nuke gomendatuko, nire ustez errespontsabilitate bat da. Beraz, ez da gomendazio bat esatea baizik eta konpainia behar balin badezu, jakin behar dezu, oso konpainia ona dela. Psikologikoki ere laguntza asko ematen diete pertsona askori. Asko ematen dizu. Alaitasuna, maitasuna, zalantzarik gabe. Dakau beste pezera bat, nire gurasok aldatzei, Medikura eraman behar dituzula, janaria, azkenean gastu bada eta respontsabilitate handi bat dela animali bat izatea etxean. Beraz, garbitasuna, zaintza ere kontutan hartu behar izan behar da, gauz horietan. Orduan, hartzeue pezera hoi, sartzeue hortan, eta bitartzen pezera garbitze dugu. Gomendaketa izateko ez, lehendabizi ondo pentsatu behar da, ze motatako animaliak behar dituzuen etxean. Eta norbaiti ez gomendatzekotan, ardurak hartu behar ez dituen pertsonari ez nioke gomendatuko. Zure bizimoduarekin egiten duen bat maskota hori aukeratzea. Ezin dezu zaldi bat pixu txiki batean izan. Ematen duen maitasuna, ematen duen alaitasuna, eta bere ardura ere ikastea ere. Jolastea, mimokitea. Eta, iruditzen zait horrekin, pasiatzea berarekin, bera eta arduratzea berarekin jolastea, hori da onurarik handiena. Eta nola jolastezu kukiki? Bere juguetekin. Bolita bat eta gero janaria eta sartu jozu. Eta gero bai kanpanilla bat daka. Ez diotela ni asko zaindu behar. Osa, bakarrik bakila zaintzen. Daka janari dispositibo bat bakarrik emateko. Ez duela mantenimenturik behar. Inurrei ez zaio gustatzen espazio handienetan egotea. Orduan, egin aldugu, inurri bloke batzuk eta ampliatu. Zein uste duzu dala zoriontsuagoa, burbujita akuario hortan edo zu burbujitarekin? Ni burbujitarekin, nola bi urte pasaituz burbujitarekin, ja lagunakin geha. Orduan, bakarrik eteko bere pezeran, bakarrik sentituko zan. Nere ustez gure maskotarekin oso zoriontsua garela. Bera gu asko maitatzen gaitu, baina zalantzarik gabe gu berarekin oso zoriontsu egiten gaitu.
terrario bat ikitea, ez dakit dauka bizitza, eta ikusten diozu bere jarduera, bere prozesua, elikagaiek ematen dizuena zer egiten duten, gustatzen zait horri buruz ikastea eta erlajatzen ditu.